Kaixo lagunok, utena hemen. Animaliak gustatzen zaizkizu? Figurak ere? Eta biak batera ipintzen baditugu? Bai, asmatu duzue. Gaur, mugitzen den barraskilo bat eginten erakutsiko dizuegu. Gero, inprimagailu 3D batean inprimatu eta prest dago. Baina hasi baino lehen, barraskiloi buruz gauza pare bat jakin behar duzue. Horrela gauza gehiago ikasiko duzue eta barraskiloak zuek seguruenik jada jakingo duzue, baina haiek hori egin eta gero agertzen dira. Beno, hasiko gara. Gure barraskiloa egiteko lehenik barraskiloaren forma importatu behar dugu, bidean ikusten den bezala. Eta gero, piesen atalen zirkuitz atalera jo eta horren barruan assembly klikatu. Hortik, move cutout eta move behar izango ditugu. Gero, barraskiloari mugitzeko aparatua jarri ahal izateko, zulo bat egin beharko diogu. Eta hau egingo dugu, move cutout barraskiloaren barruan ipintzea. Azken hau egitea, errazagoa izango da barraskiloa transparentea egiten badugu. Baina ez ahaztu gero normala ipintzea. Ipini eta gero fusionatu botoira emango diogu eta badago. Informazio gehigarria lortzeko, hemen duzue gure bloga. Hemen gure informazio guztia aurkituko ahalko duzu eta gehiago. Hau izan da dena lagunok, eskerrik asko gure beti da ikusteagatik. Zuk egindako barraskiloen argazkiak eta iritzia ipinal diguzuei iruzkinetan. Ez ahaztu like bat ematea eta suskribetxea gehiagorako.